Gaur guregana gerturatu die 85 ikasle inguru, bi eskola desberdinetatik, Ciudad Jardin eta Egibidetik, eta lanbide heziketako ikasleak die, 4 arlo desberdinetan ikasten dabenak, eta aukeri auki daue lanen inguruan euskeraz hitz egiteko. Nire ustez bai eman behar diogu garrantzi gehiago euskarari, ze da gure hizkuntza, hemen Euskal Herrian hitz egin behar dugu euskeraz, eta gero eta gehiago garrantzi ematen diogu. Berez uste dut garrantzia duela eta uste dut garrantzi hori eduki behar duela. Azkenean gu Euskal Herrian bizi garelako eta uste dut beharrezkoa dela tituluak eskatzea eta hori euskeraz baita ere lan egiteko. Uste dut euskarak lagunduko didala lana bilatzen. Asko erabiltzen dugulako edozein gauzatarako euskara eta ate asko irekitzen digulako hizkuntza hau hemen lan egiterako arloan. Da como plus bat gehiago euskara jakitea. Publikoan lan egiten baduzu, jendea euskaldunak bereziki gustatzen zaizkie enplegatu gehienak euskaraz jakitea eta haien artean euskaraz hitz egitea eta euskara entzutea. Lansarean, bai Euskararen Elkarteak sortu eta kudeatzen dauen proiektua da, euskarazko lanataria da, eta helburu nagusenetarikoa da lan bilari diren eta profesionalak bilatzen ari direnei gune bat eskaintzea, lansarean.es webgunea dana. Gustatu zait Lansarea adibidez aurkeztea horrela daukagu beste webgune bat lanak bilatzeko eta oportunitate gehiago aurkituko ditugu. Gaur gurekin egon da Ander Sanzinenea, LKS-esteko kidea, eta gaztiei eman dutzie aholku batzuk etorkizun labur batean lan mundura doia zenez, bertan zer lan elkarrizketak eta gero bai adimen artifiziala gaur egunengo elkarrizketetan eta hautaketa prozesuetan ze paper jokatzen dauen. Ona da erabiltzea lan batzuk hobetzeko eta informazioa gehiago rekopilatzeko, baina limite batekin erabili beharko genuke uste dut. Ez dugu galdu behar bakoitza bere esentzia. Lagundu aldizu egiten zure kurrikuluna, baina zu jarri behar duzu zure esentzia.